Kaixo egunon, Josuko Belo naiz, Arrobe ikastolako irakaslea, 3D animazioak, bideojokoak eta ingurune elkarrera egileko zikloan klase ematen dut, eta triaje proiektu honen apur bat buru naiz, bai? Basurtuko ospitalarekin batera garatu dugun proiektua da, eta izatez, errealitate virtualeko simuladore bat garatzea zen helburu triajean ezitzeko, bai? Esan bezala, ni ibili naiz beste kideekin batera noski, baina buru ikusgai den buruan inaz, eta Basurtuko ospitaletik sendoa ibili da aurpegi ematen bai. Bueno, ikusiko dugu azkenean zeintzuk diren proiektuaren helburuak, bai? Beti ditugula uste dodanak, bai? Azkenean, simuladore bat sortzea zen helburu, eta triajean ezitzeko, triajearen formakuntzarako, eta Basurtuko ospitalean bertan ezarrita izatea, bai? Badago bertan, errealitate virtualeko bi betaurreko dituzte, eta beraien ordenagailuetan bai PC bertsioa, Windows bertsioa instalatuta daukate. Bai? Beraz, helburua badago. Jarraituz, bereziki hainbat kasu kliniko berri sartu nahi izan dira, izatez bigarren urtea da proiektu honena, eta bukatutzat ematen dugu aurten, naiz eta proiektuaren jarraipena izango den beste proiektu bat buruan daukaguna, eta eskatu duguna, gero komentatuko dugula. Hirugarren helburu bezala, azkenean técnico en auxiliar de enfermería y en asistencias sanitarias, técnico en asistencia sanitaria, creo que es, osasun larrialdietarako teknikaria, zikloetan, bai, azkenean eduki didaktiko bat sortu dugu, simuladore hori erabiltzeko, ezta? Bideo batean argitu dugu zein den triajea, helburu pedagogiko oso simple batekin, ez? Azkenean, jende profesional hauek edo ikasle hauek triajean ezitzeko, bai? Unibertsitatean erabiltzen den simuladorea izango da, edo aukera daukagu hori erabiltzeko, bai, guk garatutako simuladore hori, Basurtuko ospitalean profesionalek erabiliko duten simuladorea dugu, eta hori FP-an sartzea oso interesgarria da, bai. Naiz eta egian perfil hauek triajea bera eginez, baina triajearen parte badira. Zakite konstanteak adibidez neurtzeko beraiek egiten dituzten ekintzak direlako, triaje guztia ezagutzea oso interesgarria da perfil horientzat, bai? Eta azkenik, errealitate virtualeko simuladore bat garatzeko, hainbat ikerkuntza garatu behar izan ditugu, oso berritzailea den sektorea, urteroz urte, ikusiko dugun bezala, aldatzen den ingurune da kontekstua daukagu, eta hori guztia ikertu eta dokumentatu egin dugu proiektu honetan, bai? Izan dugun neurrian. Eta hori partekatuko dugu VR-ean, errealitate virtualean interesaukaten beste edozein zikloekin, bai? Bai, 3D animazioak zikloan, zein beste edozein zikloan, bai? Azkenean, proiektuak 3 mugarri izan ditu, Gabon aurretik, Aste Santu aurretik eta orain egiten ari garen entrega final honetan, bai? Hasieran, HTC Vive-erako hardware horretarako simuladorea zen, bai? Eta kasu kliniko berri bat sartu behar ziren, kasu kliniko berriak pediatrian eta COVID-aren inguruan. Baino, Basurtuko ospitalean dominioan adituak direnak, bai, triajean adituak direnak, azkenean erabaki zuten interesgarria zela helduentzako edukia sortzen jarraitzea, eta azkenean COVID-aren triajea oso erraz egiten delako, edo oso barneratuta zegoelako, eta pediatrian ez dela horren estandarra, ezta? Orduan, nagusientzako kasu kliniko mordoa garatu ditugu aurten, bareiek eskatutako kasu kliniko guztiak. Bai? Ikusiko dugu, ez? Hasiera batean grafiko bat HTC Viveak PC aplikazio bat ejekutatzeko aukera ematen ziguten, grafikoki apur bat potentzia handiagoa zuten, baina urrian azaroan inguruan agertu ziren merkatuan Oculus Quest 2 betaurreko berriak. Frogatu genituen eta esan genuen etorkizuna edo oraina hau da, ezta?
Oculus Quest 2 hauek asko hobeagoak dira HTC Viveak baino, sensore finkorik ez dituzte behar, ez dute ordenagailurik behar, standalone Android gailu bat dira, eta erabilgarritasun aldetik askoz errazagoa da. Merkeagoak dira, ez dute ordenagailu baten menpe egon behar, bezeroaren aldean ospitalean esartzeko 1000 aldiz hobeto errazagoa da. Orduan, aldaketa hori egin behar genuen, ez? Orduan, hori da bigarren puntuan edo mugarrian egin genuena, azte santu horretik, buluberaria aritu ginen HTC Vivetik Oculus Quest bira migrazio hori egiteko eta prozesu horren dokumentazioa egin genuen, bai. Pipeline grafikoaren aldetik, render pipeline grafikoaren aldetik, berdina, ez HTTP-tik URP-ra pasatu genuen, eta murrizketa grafiko hori egiteko, beharrezkoak ziren pausuak dokumentatu genituen. Bai, eta azkenik, azkeneko fasentan egin duguna da, simuladorea txukundu bukatu erabilgarri bihurtu, frogatu bai ospitalean eta bai Inmakuladako Tolosa ikastetxean, bai, gure FP zikloetan, osasun zikloetan, eta baliatu dugu nola simuladoreak oso erabilgarriak dira, simuladorea oso erabilgarria da, eta eduki didaktiko hori sortu dugu partekatzeko beste ziklo guztiekin, ezta? Bai, hori, azkenean azkenean ikastetxe askok ez dituztenez beta horrekorik, moldatu dugu softwarea, proiektua PC bertsio batera, edo zein organituan instalatzeko. Eta agia da, ahaztu gabe, ibili gara interaktibitatearen aldetik, trakeoa ikertzen, bai? Vale, azkenik komentatzearen, ondorioak eta zeintzuk diren proiektuaren emaitzak, zeintzuk izan diren, orain ikusiko dugu, baina aipatu nahiko nuke nola Osakidetzarekin lankidetza oso positiboa baikorra izan da. Osakidetza oso pozik dago, Basurtuko ospitalean oso pozik daude egindako simuladorearekin, izatez beraien transferentzia ekintzetan beti aurten agertu den erraminta daukagu, bai? Transferentzia ekintzak estatu mailan egin direnak territorio Euskal Herri mailan egin direnak jada, eta datorren irailean aurkezpen ofizial bat egingo dute lan honena, simuladore honena. Izatez, Basurtuko ospitaleak residente diren medikuntza ikasleak jasotzen ditu urtero, eta klaseak ematen dituzte hor barruan, eta klase irakasgai berri bat sortu dute, simuladore klinikoak, izenekoa normalean maketekin, edo gorpuekin edo panpinekin saiakerak egiten dituzte, eta gure simuladore virtuala bai klase horretan erabiliko dute, ezta? Eta horren inguruan irailean ingo den aurkezpenak demostratzen digu nola egindako lana maila altuko lan bat dela, harro egoteko lan bat dela, eta jarraipen bat izan nahi duen lan bat ere dela, ez? Izatez, Basurtuko ospitaleak planteatu digu nola urrengo simuladore bat egiteko aukera dagoela, triajeren ondoren datozen faseekin, eta guretzat bai ondo datorkigu, azkenean nahaztu nahi dugulako multi-userrak VR-ean, edo zin pertsona fizikoki, bi pertsona bata etxean eta bestea ez dakit ikastolan adibidez egotea, eta mundu virtualean bakoitzak berai beta horrekak jarrita, mundu virtualean topatzeko, ezta? Topaketa horren barruan osasun aldetik bagin daitezke entrenamendu ezberdinak. Mediku enfermera, erizaina, auxiliar de enfermería enfermera, eta tengo enfermería con auxiliar de enfermería con técnico en emergencias, ekin sortzen diren binomio talde hoietan, ez? Zeintzuk diren protokolak, zeintzuk pausu egin behar diren, batak egin behar ditu ez dakize pausu gero besteak pausu hoien emaitzak jarraitzeko eta bar. Azkenean hori guztia entrenatzeko beste simuladorea bat planteatu nahi dugu datorren urtean, bai? Triajearekin jarraituz. Honegia erakusten digu nola emaitzak Osakidetzaren aldetik eta Basurtuko ospitalearen aldetik
lortu ditugu, bai, nahi zutena lortu dugu eta egin dugunarekin jarraitu nahi dutela. Bai, guretzat hori oso baikorra da eta aipatzeko modukoa, bai. Gero, hori aukera izan dugu osasun zikloetan frogatzeko, Tolosako Inmakulada ikasgelan alegia, eta sortu dugu material didaktiko hori, simuladorea eta bideoa, partekatu dugu hauek bi ziklo, osasun zikloetan, zikloa ematen dituzten ikastetxe guztietan, ezta? Eta, nahi basu erakutsiko dizuet Drivean partekatuta izango den informazio guztia, bai? Hemen partekatutako finalak hemen guztietan, izango dugu hainbat exekutable, bai, frogatzeko tal ikual, bai, Oculusetan zein PC-an, bai? Baino interesgarria hemen osasun zikloetan ezarri nahi den, ezartzeko behar den eduki didaktikoa, hemen bideoa dago, bai, non azalpen bat ematen digun sendoak basurtuko ospitaletik, zer den triajea, nola erabilitresna, zertarako egiten den triajea, zeintzuk ezaugarri dituen, zer egin behar den, zeintzuk diren pausuak, eta erakusten diguna, eta azkenean simuladore ejekutablea hemen daukagu, bai, hau ordenagailutan instalatu ezkero, azkenean bideoa gehi simuladorean aritzea, izan daiteke erronka txiki bat, ziklo hauetan, bai, triajean trebatzeko, bai. Bueno, eta dokumentazio aldetik, azkenean komentatu dugu ez, helburu bat bazala ikertzea ez, errealitate virtualen inguruan eta grafikoki zertxu behar zeuden, hemen dago ez, eta programazio aldetik edo interaktibitate aldetik zeintzuk ikerkuntza izan ditugun, zeintzuk pausu egin behar ditugun, edo adibidez HTC Vivetik, HTC Vivetik Oculus Quest bira pasatzeko egin behar diren pausuak, hemen dago, bai, Quest setup gida, adibidez, fotogrametria, azkenean fotogrametria pertsonaiak eskaneatzeko erabiltzen den teknika bat da, hemen dago dokumentua ez da zabaltzen, hemen, dokumentu tekniko bat, zeintzuk diren pausuak, detaileak, aukerak programaren barruan, ez dakiz zer, arazoak eman ditzazken, garbiketa programaren eta prozesu baten bitartez, hau naz, ni, pobrecito. Eta interesgarri Unity real timeen nola simulatu hilea, bai? Egia da, kasu kliniko pilo bat zeudenez eta hainbat pertsonaik parte hartzen zuten aplikazioan simuladorean ezin izan ditugula, ezinezkoa dela izan ditugun 2 urte hauetan edo urte honetan konkretuki 200 pertsonai garatzeako, ez da, horretarako benetako enpresa baten hainbat pertsonalan egin behar dute, ez da, eta beste teknika batzuk erabilitugu, baina ikerkuntza nola egiteko hori pertsonai egokiak edo kalitatezkoak sartzeko VR barruan hemen dago, bai. Komentatu duguna ez, pipeline grafiko de high definitiona universal egiteko, hemen dira jarraitu beharreko pausuak, bai, ez da triviala, batere triviala ez, esan dugu ez, HTC Vive plataforma batetik, non PC-a beharrezkoa dan, pasatu gara standalone diren Oculus Quest 2 hardware ez da. Eta hemen daude hainbat pausu, aukeratu behar diranak, nola materialak tratatu, reflexuak, ez dakiz eta hainbat gauza, bai, ikusten duzunez hemen lehenen urtean iaz, ingenuen fotogrametria erabilita, eszenategiaren kaptura, benetazko basurtoko larrialdietako eszenatokia kapturatu genuen, bai, eta azkenik zein izan dan pertsonaiak jartzeko erabili dugun teknika, ez billboard teknika, bai. Alde batetik ikusten bat eguna beritzen da, baino beti kamerara begira dagoen argazki badanez, du horren beste kanterik ematen, bai, jorazten du argiekin, eta bai. Oso informazio interesgarria daukazu hemen, aipatzeko bai, azkenean, zeintzuk diren interakzio motak, garatu ditugunak, alde batetik Oculus Quest estandar definitzen duena, niri gehien gustatzen zaidana da, buruarekin apuntatu eta gatilloari ematen aukeratzen duzuna hori interfazean zerekin interaktu nahi duzun, baina, bitxia da bai, eskuak trakeatu ditazkezula, omen dago, froga egin da, egida fizikoki hurbildu berzera horren beste panelera ez dela praktikoa, bai, hau eskuekin egiteko,
eta beste modu bat da eskuetatik enraito bat botatxa, baina horren beste botoi daudenez gure aplikazioetan ez da erabilgarria, ez da? Orduan, azkenen beste modu bat erabilguna da manduak erabilita esku virtual bat esartzea eta raiitoarekin pantailara puntatzea. Hau da mundu hibrido bat esan dezakeguna, bai ikertutakoa eta garatutakoa aplikazioetan guztiak frogatu itxaskezue, bai? Ejecutable karpetan, bai? Da, bueno, jarratuko dut, ze bestela ez dut bukatuko inoiz. Bai, teknikoki garatu diren gauzak hor daude dokumentatuta, validatuta daude Tecnalia I+D Research Center edo ikerkuntza zentrutik, bai, merkatuan egokiak diren teknikak eta eguneratuta duten teknikak direnaren banderitxea eman digute, eta beste aldetik, beste ikastetxe batek Teinprok berdina esan digu, ez? Edukia oso interesgarria dela eta berei bai oso interesgarria iruditzen zaiela eta suertatu zaiela garatutako material hau, bai? Eta esandakoa, datorren urtean jarraitu nahi dugu ospitalerekin batera multi-user errealitate virtualeko aplikazio horrekin, ezta? Da, bueno, kontutan izan, gure ikastolako web orrialdean argituratuta egongo dela materiala, bai? Eta hemen, sartzen basari Harrobiako ikastolan, proiektu barruan, proiektuak, simuladore virtualak hemen ematen badiozue, hemen barruan dagoela, azkenean dana partekatuta, bai? Hemen dituzue linkak, eta azkeneoak ondino ez dizkidate igo, entrega finalak, baina, bueno, hau publikoki zabala da, eta guztio edo nork ikus dezake, bai? Bueno, eskerrik asko zuen arretagaitik.